Bueno, Katialin, zeri buruz idatzi duzu azken liburua? Bueno, liburu hau da bidaia baten kronika bat esan gurekin, ez da kronika, baina bueno, bidaia bate hartzen du ardatz. Egun berean egindako bidaia bat 1600 kilometrokoa, zehazki Parisera Fresnes kartzelara egindako bidaia bat egiten du personaiak, baina hori aitzakiatzat hartuta hasten da ingurura begira, ez? Eta urte bidaia hori egiten damakin urteetan ikusi ditu beste egoera batzuei begira, akaso lehenago behiratzea ezin izan duna behiraturena hau, ez? Eta izenburuak zeri egiten dio referentzia, bidai horri? Bai, azkenean herri hontan ezagutzen dugu turismo egiteko beste modu bat, eta turista klasean joaten gera, eta bueno, klaseaz bastante ere hitz egiten du liburuak, eta bueno, ba, turista klase horretatik ez da turista klase ohiko bat, eta bueno, egiten duen bidaia horri ere egiten dio referentzia. Konfinamenduaren alaba da liburua, ez da? Bai, sorpresaz egindako liburua da, nire burua sorpresaz hartu duna ere. Ze ez neukan intentziorik idazteko, banitun idea batzuk, eta bueno, ba, denbora gauza ederra da. Eta hasi nintzen eta konturatu nintzen uste baino egituratuago neukala, nik ere enekin liburu hau burua neukanik, eta oso azkar atera zen. Eta bueno, ba, gero editorialekin da Susakin lanean hasi eta segituan forma hartu zuen. Eta bueno, azkar batean ateratako liburu bat da, egia esan. Eta liburu hau irakurtzeko tartea hartuko duen pertsona horri ze emango dio liburu honek? Nik espero dut entretenigarria izateaz gain eta bidaia hori protagonistarekin bat egiteaz gain hausnarrerako tarteare emango diola, ez? Bueno, zapalkuntza, zapaltzaile neutral eta egoera komplejo horiek eta kontraesanez betetako liburu bat da. Hala ere, lehen aipatu bezala inungo nagusikeria morali gabe egindako liburu bat da, eta personajeak ere ez du hortik bizi, ez dago hemen lezioa hondirik. Lezioak norberak egin ditzala beldurak. Eskerrik asko.